Hementxe Gasteizen gaude, ongietorriak izerak zaili bilazera. Bueno, despistaturen bat akaso izango da hemen, eta ez daki gaurre nola funtzionatuko duen gaurko finalak, dinamika azalduko dizuet. Aurten ere 4 finalista izango ditugu holtza gainean, epaimaiak 3 finalista aukeratu ditu, eta zuek, publikoak, boto emaile asko, zuek aukeratu duzue 4. finalista. Taldeak taularatzearen ordena hementxe dugu konturatuko zineten, ja prest dugula lehen da biziko finalista, taldea, hementxe ditut gure neskak, eurek izango dira lehenak, Mikosis taldea, txalo bero bat. Haupa neskak. Bigarren taldea holtzara igotzen Mirail izango da, txalo bero bat. Venga, familia lagunak, hortxe. Hirugarrena Aramu taldea izango da. Nabari da, nork irabazi duen saria, entzulen saria. Eta azkena, Malko taldea. Bueno. Berotu zarete, kostaz zaizue, baina bai, oso ondo, eskerrik asko. Bueno, aurten ere, 3 sari banatuko ditugu, badakizue, hau aurterokoa dela, lehen abizikoan, sorpresarik ez, badakizue, entzuleen saria, gaz saria, 2.500 euroko saria banatuko dugula, gazte bizitzaren eskutik, eta aurten Aramu taldeak jasoko ditu 2.500 euroiek. Zorionak. Geroxeago iritsiko dira ona eta euren musika ere ezagutuko duzue. Arrobia sariare bai, banatuko dugu, noski hau ere urte batzuk badala matzagu sari hau banatzen, oso polita disketxeak ematen duen saria da. Disketxearekin batera 4 kantuz osatutako EP bat kaleratzeko aukera izango du irabazleak, oso interesgarria iruditzen zaigu Arrobia saria. Eta sari nagusia 5.000 euroko saria eta Bilbao BBK Liven jotzeko aukera izango duen saria da. Beraz, hau da sari potoloa nagusia epaimaiaren saria, eta hau dena jokoan izango dugu gaurkoan. Eta epaimaia aipatuta, hortxe ikusiko dituzue gure epaimaikideak bigarren urtez elkarrekin txalo bero bat, Josune Arakistain, Lore Argarate eta Julen Idigoraz, hortxe zaudete palko batean bezala, aristokratak bezala, opera ikusten, nola zaudete, hortik ondo ikusten da dana, ezta? Oso ondo ikusten da. Mikrorik ez tozue? Bai, bale. Josune, kaixo. Kaixo, apa. Josune Arakistain, gure epaimaikidea da, bigarren urtez. Bai. Iaz egin zenuen debuta. Aurten, igual lasaixiago etorriko zinen, baina iazkoarekin konparatuta, nola ikusi duzu aurtengoa? Bueno, egisa, haupa da nahi, egisa da oso final desberdina diala, hori komentatu genuen baita, aurreko urtean Bilbon egin genunean, estiloz edo talde aldetikan beste mota bateko abestia genitula, baina, nik usteten bere gau hau pixkat rockeroagoa izango dela, baina bere puntua izango duela, eta gubentzat gogotxe gabe. Bai, ez da, Lore Argarate, zuri ere ongi etorri, zu, ja, veteranoen sakoan sartzeko hortxe zaude, ja, sartzeko zan. Zain gazte, Eta, ez dakit, aurten bada ez, rock and rolla entzungo da, hor badago nabarmentzeko zerbait. Bai, ez da niretzat igual estilo gertuen daukaden estiloa, baina esan behar dugu, lehen irratetik esan dugu ere bai, ez? Egia esan lagin nahiko egiazkoa dela, ez? Osan dute, jaso ditugu maketa pilo bat, estilo pilo bat egon dira, baina egia esan gehienak, pixkat... Estilo honetan. Bai, pixkat back to the roots, ez? Osa, ez dakit, niretzat harrigarria izan ere bai, hainbeste jasotzea estilo honetakoak, baina, kalidade asko erakutsi dute, eta ez dakit nik uste dut oso gau polita daukagoela aurretik. Bai, ez da. Haze ondo, eskerrik asko, Lorea, eta disfrutatu. Julen Idigoraz, zuri ere ongi etorri. Julen, zuk espero duzu final hontatik? Ze, badituzu ja, maketa batzuk, ja? Bai, uste du laugarrena dela, baina ez dakit, posti gaude banda pila bat ikusiko ditugulako gaur, eta egia azken urteetan, lehenengo aldia dela lau banda ikusi, ez dakit. Hori da. Justo lau finalistak bandak direla, orduan, ez dakit. Bitxia eta gustatuko zaigu nik uste. Hori da, bakarlaririk gaurkoan ez, taldeak izango bitu golta. Gainera oso erabakikorra da, oso erabakigarria da, asko galdetu diguten ere gutxienez zeinek irabaziko du, ez dakigu ezer.
Gu gatozonea, zerotik, eta hemen erabakitzen da dena, beraz, bueno, abertze ikusten dugun gaur. Eta oso garrantzitsua da zuzenekoa, ez da? Hemen Bai. holtza gainean nola defenditzen duten, euren musika, eta oso garrantzitsua da. Igual pixkan nerviosago jarriko zareten nire nabiela esaten, ez dakit oso lagungarri izango da zuentzat. Baina, bueno, eskerrik asko hirukote, baduzu lana, beraz, segi, eta bueno, listo, ez naiz gehiago luzatuko hementxe ditut. Gure lehen da biziko finalistak. Zutan bezala hasi zuten, euren ibilbidea 2021 abestiak bertsionatzen, eta orain euren kantu propioak egiten ari dira. Hirukote formatuan datoz, Karla Pirzi, Garazi Arriaga, eta Anemei Azpiazu. Gernikatik datoz, zuekin Mikosis.
ezein kontrolik bariki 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 Bueno, gumikoz gara, gerrinkete atoz. Oso gotxu gauz, oso gotxu gauz hemen joteko, eta disfrute joko zena besti gitxisek. Concierto Express.
esker. Guretzako kriston plazerra da hemen jotie. Eskerrik asko Gaztamak eta lehiak eta guaz kontetiarren. Eskerrik asko bebai bide honetan ondo handeko guzen laguneri eta familizeri bebai. Eta bueno, ja bagoaz, hau azkena da, mila esker. Isiltasunaren lakua. Norberaren isiltasuna, eragitako lakua. Norberaren isiltasuna, bete digu burua. Gernikatik, Mikosis, txaro bero bat, ze ona! Haupa irukoete. Gerturatu, igual bakar batek izein beharko du, baina etor zaitez, gara zitorri. Ze moduz? Aizu ez orionak, Gerturatu mikrofonora, bestela ez daizu entzungo. Ostras, gustora geratu zarete? Ez da erreixa, ez? Olako lehiaketa bat da, finala da, Jimmy Jassen. Oso harin pasera, Bai, oso indartxu ikusi zaituztegu. Eta badakit, zuetako batek gaur gainera azterketa izan duela arratsaldean.
azterketa bat arratsaldean eta hementxe da, dana ematen, zer moduz junda? Ondo. Vale, Ondo. Listo. Bai. Beitu, gainera, azterketa ondo. Zorionak. Epaimaiari izango diot, mikosis, ze izan da hau? Brutala, zorionak eneskak. Osea, geratu gara, ez da bat ere erresa gaua irekitzea. Hori azteko, ez? Eskerrak pixkat gerturatu zareten, baina egia esan hasi zarete oso goian, oso guai egonda, segituan ere bai ez, kriston energia transmitu dozu, gu behintzat hemen geunden ere, ja ezin izan gara eserikan egon, eta gero bestaldatetik oso ondo egonda ere, kontzertuan eroan dituzuen dinamikak, ez? Hasi gara hemen, baina bapaten ere gitarra eta hotxarekin kanta bat berriz gora, pasada bat izan da, guk besterik gabe, zorionak ematea, eta dena daukazu egiteko, ez gainera oso gazteak zarete, beraz, pixka zuen esku dago ere, hemendik aurrera, ibilbide izatea benetan oso ondo egonda, eta kriston energia transmititu dozue, oso brutala, soinu berezia, melodia oso guapoak, así que... Zerritzatek ez zuentzat finala irabaztea, lehiaketa hau irabaztea? Ez beti okigu buruen gaztamaketa lehiaketa Bai. izan da, etapa diferentetatik base gara, baina gaztamaketa lehiaketa izan da, beti buruen okigun zozer, eta aukeri oineldu izena da guretzako irabazi edo ez, ja kristona. Irabazi duzue, hementxe zaudete beraz, finalean, eta ondo gozatuta gainera, eskerrik asko hirukote, ikusiko dugu zer gertatzen den, gauean, baina, egindakoa ja, sekulakoa izan da, eta orain atxeden hartu beharko duzu, ez da? Oso ondo. Mikosis txalobero bat. Bigarren finalista, koltza gainean, txalobero bat, Mirail taldeari. Azkar esango bizuet, 2020an, pandemia garaian osatu zen taldea, baina aspaldiko lagunak dira eta boskote bezala aurkeztuko dute euren proiektua. Martin Barrientos, Jon Iturbe, Inigo Labat, Jon Sánchez eta Julen Sarasua dira. Urnietatik datoz, eurak Mirail! Aurreatu pixkat! Venga, bakigu lehiaketa dela, baina horren gainetik hau musika kontzertua da eta importantena disfrutatzea da. Hau bai! Agintzen duten aktoreak Estazal bat gehiago Siento que se acaban desde que empezara Apartado que me queda tu mirada Casi que no hay sangre en esta puñalada Nada destrozado que no me esperara Donostia haude horrean ez direnak Kartoizko herri honetan Lale bat gehiago Gaztainek ditu gaudela zuretan Minaikotzeko Godaiak barraztuko ditu Barnesu hau Itzatzeko
sorgorri izan nahi nuke zenbat antzerki irratia. Sasi lagunek ez dalia dute utxunea, beste zulo bat gehiago. Zataien atzetidena da taupana, aurretik ikusun trabana, Gozoia merkeo pari dinoskara, garezti aldoen eta zodana, Donostia haude horrean aiztirenak, Kartoizko herri honetan. Joge bake! Gaztainek azalduko ditu, ez gaudela zure zain. Godaiak marraztuko ditut, barnesu hau, itzaltzeko. Animatu eskuinen gora! Atzekoak edaiz! Gaztainek azalduko ditu, ez gaudela zure zain, nire gotzeko. Godaiak marraztuko ditut, barnesu hau, itzaltzeko. Gaztainek azalduko ditu, zeinek azalduko ditu. Godaiak marraztuko ditut, barnesu hau, itzaltzeko. Gaon Gasteiz, gu miralgea horrietatik, plazerutxa hemen eotea, gutzako oso espeziala eta hoi, txaura zuentzat. Damorik ez da, damorik ez dut aurretik. Damorik ez da, damorik ez dut aurretik, ez damorik ez da, damorik ez dut aurretik. Kristal beltza jargi, bihotza elbarri, harima saldu diot goizeko kafeari. Motxila astun honetaz, hoitua naiz jadanik. Ez ditut arresi gehiago behar begeratzeko ekaitzonek, gogortu ditazala. Bertan barraztuko ditut ireki ez ditudan ate, arratuen itzala. Damurik ez da, damurik ez dut aurretik, ez damurik ez da. Datozen erabakiek galerna horrek, sortzen dituen galdara ikurretan, amindu arrek. Zalantzak ugarri, lagunak iesi, eguna libre hartzeko esan diot euriari. Eguzki pixkaturnietan, batzutan ez dato, bategizki. Batzuek ez damu bai behar, arren ez dugu nahi bide, herri batek izlada. Buruak ez bihotzak bai, amildu arren goraino igoko nahi, beti gaude gara.
gehiago behar begiratzeko ekaitzonek gogortu ditazala. Bertan marraztuko ditut ireki ez ditudan ate zarratuen itzala. Eskerrak eman izkiegu Jimmy Jazzeko ekipo tekniko guztiai, Gauzakan erresiratik, Gazteako jendiai, eta baita taldea Jaramu, Mikosis, eta Marko Txalo bat aientzat. Nahiago bidea Zer izan Ez banaiz ezer babesteko gan Noiz baitu lertu nahi nuke zer den berezi Ta zein den uste Aldegi baino lehen Agria ikusi dut Zure lainoen artean Gezurrak ditu duzagun baten ezbainetan Amarkada bat erditik Atorrenaren inesin Izan ez denak bezuak ditu hemen lekurik Nontopa nora bidea Iparra nekez duenak Las horas con mi almohada De crimen de hecho y nunca se acaba Ojalá pudiera descubrir un camino que me haga feliz Ojalá nunca perder otro tren Aunque tenga que tirarme de este andén Aunque todo lo que cante un día se pierda Aunque tenga que mandarte a la mierda Nunca du naiz Bizitzaren bidertzetan Ganora noan ni Errepidea bakarrik dakit Zer izan Ez banaiz
Bueno, eskerrik asko, honekin bukatzen goaz. Eskerrik asko gertuatu zaten guztiei. Oiani bai eskerrezia eta etxetikan ikusten eran jendia bai, ez dakit ze kameratik aneo, baina eskerrik asko ben zuzen egoteatik, ego YouTubeen, apazuek, miralga eta plazer bat izan da. Zertibenen ajean utzi dituen erbestean adinaren behajean aspaldian putakoen horenak eba. Venga, txalo pixka! Ta zenbat espero, ta zenbat bate jaso nire goak itota iparra galduta hobenago. Irten bide urri, zamaika arazo, azaro honetan egu eskelako. Masioaren erredura itotzen nau. Y fuimos vídeos, bisute, bizio takate, biarrak ez gaitu behar, nahi ez dudan arren. Y tengo tanta prisa y tan poca noción, que pienso que la cago si hago caso al corazón. Lagunen izabeti, barru osatzeko, eta gozeba nahi sabai apaltzeko. Irten bide urri, zamaika arazo, azaro honetan, negu ezkedator. Eskerrik asko! Tik, Mirail, txalo bero bat, venga, txaloak, aber urnietarrak, hortxe aritu zadetela. Hau zuek, zorionak, zen moduz? Bueno, hartu mikrofono bat, batek hitz egin dezala, zuk hartuko duzu, venga. Honekin ondo? Bai, oso ondo, autotunea dauke? Ei, esan nuke, ez. Polita izango litzake, Gabe, joet. Polita izango litzake, zen moduz? Oso ondo. Zen moduz, Mirail, gustora? Oso bozik, no? Bueno, nigatik anetzitean jo bestia, zentzazioa o... Bai, pozik. Txukun, bueno, pozik, bueno, zuek aspaldiko laguna zarete, DBH-tik zautzen duzu elkar. Lehenagotik, Bai. Txikiak zinenetik, eta, bueno, ikusten da, taldea berria dela, baina esperientzia baduzuela ere bai, ez dakit zuek hola sumatu duzuen, hau, bueno, lasai etorri zareten, bale, lehiaketa bada, baina lasai etorri zareten, ondo pasatzera, zuk esan duzu, disfrutatzera, baina, bueno, esperientzia bada, ez? Bueno, pixkat koska bat gorago egoteko aukera bai ematen du, edo?
Azkenen bakoitza bere ibilbidea du musikan, baina kamazizkion ez dakizten bat urte jo gabe, kontzertutala, pandemia baino lehenotik gutxi gora bera hola pixkat berotu gabe, eta gaur guztuan, egia esan oso pozik. Gustora. Zuek epaimaia, venga, Julen, zuri izango bizut. Zer iruditu? Mirail, zuek aukeratutako taldea da. Bai, ez digute defraudatu zentzu horretan. Oso ondo eta, zorionak. Gainera ikusi da nola joan zareten boloan sartzen, politia izan da, goruntz den bolo bat iruditu zaigu. Eta, nabaritzen da, eskarmentua duzuela ere bai, eta hori eskertzen da. Gero gainera, bazuen hor fondokoak bereien trantzean, gero hemen pixkat bizteralago. Barkatu, gauzetxo bat, mesedez, eskatuko bizuet, mesedez, bajuxeago hitz egiteko, ez dutelako ez derrentzuten, barkatu, Julen, zerra izan? Ez, kalitatea ikusi dela hasieratik, baina bai iruditu zaigu ere bai pixkanaka goruntz junden kontzertu bat izan dela, eta ni gutxienez gelditu naiz gehiagorako gogoekin, ez? Hor bukaeran momenturik onenean bukatu da, beraz, Ue bai. Ordu beteko kontzertu bat emateko gogoz. Zorionak, Mirail, egindako lanagatik, eta orain, atxeden hartu, lasai hartu, egin duzu egin beharreko guztia. Mila esker, Mirail. Eskerrik asko. Txalo bero bat, gure bigarren finalistari. Hementxe dira, 3. finalistak, begira, hauek badakigu etxera boldatuko direla sari batekin. Entzuleen saria jasoko dute, gaur saria gazte bizitza 2.500 euroko saria. Hementxe holtza gainean ditugu, Ager Garai, Ismene Pellejero, Mikel Muruaga, Gorka Argaluza eta Berartz Gartzia. Maruri Jatabetik datoz, zuek alaskatuta gainera. Zuekin Aramu.
asko. Entzuten du bizitzak bi egon ditu zua bata errautzetan uonde bat dut barnean zentzu bila egunetan da urbildu bipia dizerolinak zikindu promesa faltzu batean zimedu amaieraren hasiera. Barkamena zenbatetan batu ditu bibidea momentua larreztu du bezarkadak itokaitu Megaimiaz Bazen zentzu bila egunetan da urbildu bipia dizerolinak zikindu promesa faltzu batean zimeldu amaieraren hasiera. Zentzu bila egunetan da urbildu bipia dizerolinak zikindu promesa faltzu batean zimeldu amaieraren hasiera. Eskerrik asko. Iau.
Eskerrik asko. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Bueno, azken kantagaz goaz. Eskerrik asko hurbildu zarean dan hori. Gazteari bere aukera motegatik. Soinu teknikariari, beste talde guztieri. Espero dugu disfrute izena. Eta azken kantagaz goaz. Hau bai, Aramu.
Eskerrik asko. Goian amaituta gainera Aramu. Hortxe, Manurik eta betik denak, ze ona. Eta ze polita. Zuen fan guztiak hementxe. Ze polita, Mikosis taldekoak ere dantzan eta kantuan ikusi zaituztegu. Haupa, ze polita hori. Bueno, azteko eta behin, Aramu, zorionak. Saridunak, lehen saridunak zuek zarete, Bai. 2.500 euro gaztaria, gazta bizitza, entzulek ala erabakita gainera. Batetik, zorionak, eta gainera, galdetu behar nizuen, zer egingo duzue diru horrekin, 2005, baina badakit zer egin behar duzuen, ja, hasi zaretelako inbertitzen, hemen autobus bat alokatu duzuelako, jende hau, etortzeko! Eta hori benetan polita, detaile polita. Nola sentitzen zarete, nola jaso zenuten albistea kontatu pixkat? Posik, super posik. Ez gendun espero, amaz plazerra, aspaldi jo gure gendun hemen, Jimila zen, eta plazerra hemen gaztako maketariak eta finalen egotea, eta holako publikoaz, posik. Gustora geratu zarete, emaitzarekin? Oso gustora. Harriko naiz, bestaldean zuek ikusteko, ikusteko, Josune, nola ikusi dituzu, Aramu taldekoak? Bueno, kaixo, azteko zorionak, suspana izan da. Jaitxigera bera gue bai, aktuazio guztietan jaitxigera bera, ikusi nahi degulako baitare betikan sesentxazio, eta benetan zorionak transmititu dezuelako pila bat, ikustezan zuek gozatzen nahi zinatela. Eta baita ere, komentatu gure artean, kantak melodikoki oso polita diala, arregloak asko gustatu zaizkigula. Eta, eskerrik asko botatu diezuen guztiei, benetan guretu da plazer bat izadalako zuek. Eskerrik asko. Ze polita. Ondo, ez da, gustora, emaitarekin. Eskerrik asko. Gero arte esango dizuegu, gero jasoko duzuelako saria, eta hori guztia, argazkia, eta hori guztia. Batxeben hartu, eta gero arte. Eskerrik asko, Manoli. Eskerrik asko. Hau, Paramu. Hementxe ditugu gure laugarren finalista eta azken finalistak. Ia sortu zen banda, berria, aurten kaleratu dute euren lehen diskoa. Eta hementxe ditugu denak, Anje Maiztegi, Inigo Santa Cruz, Ander Rigartua, Unai Izura eta Maili Arlanzon. Oñatitik datoz, eurak dira Malko. Mintzatzen zaitu nostalgia Dutzainetan asken hitzek da maite zaitut inoiz esan Goiz direna Arriskuak ez gaia astu elkarri zor dioguna orain denbora maitu zaigu behar baina ez nahi duguna
sartzen diren labanak, ez batak tanik ez arduratzen zara gauero lez galtzaileak guara. Gorriz gauez jantzita ditut ezbanak, bizkarrez sartzen diren labanak, ez batak daneke gerturatzen zara norartzale emanerik ez bada gorroto zaitudan eta nabaretzeko alkohola eta biolentzia oheratze bortitzako dolkiako danetan ez zaitut maitegon lasai ez dakit zer da. Berriz gauez ikusi zaitut bueltaka, izan ginen azaztu duzu dana, ta hemen zara danekez gerturatzen zara, baina orain ze galtzailea zuzara gorroto zaitudanetan. Nabaretzeko alkohola eta biolentzia oheratze bortitzako dolkiako danetan ez zaitut maitekon lasai ez dakit zer den. Berezen zuzaude berriro gaiola honetan haragidu kale diskutatu zilargi betean poesia kalte ondoratzen naizen bakoitzean zuri zena idazten dut odolusten naizenean odolusten naizenean alkohola eta violentzia odolusten naizenean alkohola eta violentzia. Eskerrik asko. Urrengo kantua oso berezia da. Eta gehien bat berezia. Abenduan abestia, ulako leku baten. Que fuerte, Jimmy, joten gabitz. Bueno, en fin, amaierak deiketan da. Espero asko gustaiki. Segundu baten aukenduko. Eskerrik asko etorri zain da niri, Oñatitik, Mungiatik. Ez egiten diren larru azala.
dena ulertzeko amileian egon behar algara. Nik bera dut gogoratzen, mintzen nauena idazten ta zurain bera bihurtu zara. Gorroto dut gu ginena, hori daitotzen nauena ta zurain bera bihurtu zara. Ez nago prest, beste behin ganau beldur irrazionala. Kexu gara, kexu da, berandu jada ez daukana. Kexu naiz, berreskurazina denean ja galdu dudana. Nik bera dut gogoratzen, mintzen nauena idazten ta zurain bera bihurtu zara. Gorroto dut gu ginena, hori daitotzen nauena ta zurain bera bihurtu zara. Ezin aitortu zenbat faltan botatzen dudan abendua maitean beti bera da. Zorionak ama. Bueno, hurrengoa gure azken kantua da, kaleratu duen azkena baita, txakurrak deiketan da. Eta bueno, sorpresakin dator beti. A ber, ez dakun aksidente bat. Eskerrik asko etorri zai. Danoiri, eskerrik asko hemen lanian dauen jente pilari, ze igual ez ikusten baina hortiz jar dauz. Eskerrik asko zuen etxetatik ikusten zabitzen jari. Gumalko gara, placer bat hemen egotia Gabon. Txakurrak.
Ta bai, azkar erantzun duzu galdera ez nik ez dut hitz egin nahi pentsatzen ez dena gaitz ez da hiltzen ondo zaintzen dena munduarekin azara zuk ez duzu inoiz denborarik galtzen ez burua altxatzen gehiago dago zure silborraz aparte betutxa lokatu zaitue inguratuta baino garrik zaude inoiz ez duzu ezer entzuten kantatuko dut buruan sartu arte psikologo baten beharrean zaude zure movida gestionatzen ikasten hasi arte hutsuneak estaltzen txakurrek ez dute inoiz aldatzen. Lekutxo bati Ta zer alde egiteko gaia izeldurrak ez darrian korapiatu zaizu Zabela ez nik ez dut hitz egin nahi Zama guztia orain erori zaizu zuri Gainera ta ez dut jakiterik nahi Zaunkaka zabiltza blai besteek esaten ez dutenaz ez dugu hitz egin nahi Noiz konturatuko aiz denek harrapatu zaituztela Betutxa lokatu zaitue inguratuta baina garrik zaude inoiz ez duzu ezer entzuten kantatuko dut buruan sartu arte psikologo baten beharrean zaude zure movida gestionatzen ikasten hasi garte hutsuneak estaltzen txakurrek ez dute inoiz aldatzen inoiz aldatzen Ez duzu mendeku beharrik bakarrik zaude eta ez da nigatik besteen beldurrekin zutik ez zara aldatuko zorran dakit erori zara zu bakarrik zuloak besarkatu zaitutanik ez duen gehiago espero guztia eman da begira gero isilik egin ditu ezkero erreko zenuten sustraita emon ta begira ona naizela ordua iritsi da niri eskerra inoiz inork ez dago duena belaunak lurrean zaigizunega Eskerrik asko. Oñatitik gure azken finalistak, Malko, txalo bero bat! Wow! Ostras, ez da erreza, azkenak izatea, eta begira nola jarri dituzuen denak dantzan, ze moduz? Maili, ze moduz? Bai, haitzuarik nago. Gainera, unkituta ere somatu zaitut momentu uren batean. Zer izan da zuretzat hemen Jimmy Jazzen aritzea? Ez que flipan dira. Osea, zigara, jo que se, auzoz auzo, jota herri, txikian joten, eta hemen jotia alucinante da. Benetan ametzat. Gustora emaitzarekin, beraz, danak pozik, oso pozik. Bueno, zorionak, egindako lanagatik, benetan ikaragarria nola bukatu den, irukote, zer diozu ezuek? Ze final polita geratu zaigun. Ze zaila zuentzat.
Julen, kontatu. Bai, pentsatzen genuen norbaiten izena esango zuen. Bale, barkatu. Ja, jo, ez etxintuak. Zain gauden, hori tokatzen zaion. Bueno, nahi dozuena, Ez, bueno, zorionak, benetan, erakutsi duzu edo, demostratu duzu, ez dakit, jarrera dena dela eta ikusi zaituztegu unkituta, ikusi zaituztegu disfrutatzen, dena bizitzen eta guk ere bai disfrutatu dugu benetan, zorionak. Eskerrik asko. Honekin geratuko gara. Lorea, bai, kontatu, zuk baduzu zerbait gehiago esateko? Ez, a ber, danentzat daukagu esateko, baina egia da, kriston energia auki duzuela, kohesio pilo bat igartzen da ere bai zuen artean, estenatokira ekarri duzuen proposamen bat, superlandua, egonda, kantak superlanduak daude, orduan, ez dakit amaiera honekin asko daukagu ikusteko, beraz, zorionak. Pozik egoteko moduan, zaudete. Mila esker, Malko. Segi zuen txokora, eta gero ikusiko dugu zer gertatzen den. Ze, ja bukatu da, bukatzen ari da, eta datorrena garrantzitsua da. Finalista guztiak pasa dira holtzatik, eta orain, epaimaiaren lana tokatzen da, segi txokora, intimitate pixkat beharko duzue, erabakia hartzeko, 5 minutu, 10 minututxo izango dituzue, eta ondoren, basari guztiak banatuko ditugu, beraz, geratu hemen, atxeben hartu, eta bueltan gatoz, laizter. Ai. Hementxe ditugu emaitzak. Badakizue, gaurko gaueko momenturik, urduriena behintzat, bai, irabazen izenak eman baino lehen, baina, gogoratuko dugu, 3 sari ditugula gaur epaimaiaren saria, 5.000 eurokoa, eta Bilbao BBK Liven jotzeko aukera. Arrobia saria oso polita disketxaren eskutik datorrena EP bat grabatuko du, irabazleak, 4 kantuz osatutakoa, eta gaz saria, gazte bizitza saria, entzuleen saria, 2.500 eurokoa. Oazen lehen saria banatzera, 2024ko gaztea maketa lehiaketako entzuleen gaz saria banatzera goaz, eta horretarako igo dadila Eusko Jaurlaritzako Adrian López gazteria eta emantzipazioko zuzendaria da bera. Eta berak emango dio irabazleari, eskerrik asko Adrian, berak emango dio irabazleari saria. Bagoaz, entzuleen gazte bizitza sariaren irabazlea da... Aramu taldea, Agergarai, Ismene Pellejero, Mikel Muruaga, Gorka Argaluza eta Berart Gartzia, zorionak Aramu taldeari. 2.500 euroko saria, entzuleen saria, boto zaparra da jaso ostean, zuentzat, sari garrantzitsua, hau pazuek. Aramu! Mila esker, 5kote, 6kote zango dizuet, eskerrik asko. Orain segi bera, bagoazelako, 2. saria banatzera. Eta zer gertatzen den. Orain arrobia saria banatuko dugu, oso polita disketxaren laguntzarekin, esandakoa EP bat grabatzeko aukera izango du irabazleak. Eta saria banatzeko igo dadila holtzara oso politako, Beatriz Concepción, txalo bero bat, Beatrizi. Eskerrik asko, Beatriz. Eta bagoaz, irabazlearen izena matera. Zuk esango duzu, nik esango dut taldearen izena? Ez, baina, taldearen izena bakarrik, lasai, nik esango dut, ez da benporta. Urtengo oso politaren arrobia sariduna da... Mikosis! Aupa, Mikosis! Arrobia saria, Gernikara doa, aurten... Oso politarekin lanean hasiko zarete, disko bat ataratzeko aukera izango duzue. Zorionak 3kote, merezita. Mikosis taldea, ze ona. Aupa kuadrilla, eskerrik asko, eskerrik asko. Eta azken saria falta zaigu. Azken saria, sari nagusia, 5.000 euro jokoan. Eta BBK Liven aritzeko aukera. Epaimaiaren saria da, eta horregatik
bagoazen gonbidatzera holtzara, gure epaimaia, Josun Arakistain, Lorea Argarate eta Julen Irigoraz, txalo bero bat, gaurkoa ez da erraza izan, eurentzat, ez dut uste. Wow, gainera denbora azkarrean erabaki bat hartu behar izan duzu, Baina erabakita dago, nik ez dakit zeinek irabazi duen, eta pixka turduri nago, jo, Bueno, goaz, zuek esango duzu izena. Beraz, venga, guazen, 2008ko Gaztea maketa lehiaketako epaimaiaren irabazlea eta ondorioz 5.000 euroko saria jasoko duen eta Bilbao BBK Live-en aritzeko aukera izango duen taldea da? Hartu mikrofonoa. Venga. Malko! Malko taldeak! Oñatitik! Malko! Azkenak izan dira, eta begira hementxe, sari nagusi eurentzat. Ze polita, oñatiarrak, aupa. Zorionak, aupa zuek. Zorionak, kuadrilla. 5.000 euro eta BBK Live-en arituko dira. Aupa zuek. Mikrofono bat bageneukan, Venga, zer modu, ezin du. Ez que nahi supersensible negari. Beste batek hitz egin dezala, Beti marroia neri jausten xat, beti. Ez gaben, espero, ez tegiz esan. Azkenengo jotia marroi bada, guretako. Gaba dana nervioso atzaldeko lauretatik hemen, eguna luzia, aldu nahi inju, eta beste taldea iri bezorionak, kriston bolazuak izan dira, eta oso eskertu, eta hemen dagoen jentean atilanean guretako. Sekulakoa. Eta orain 5.000 eurokin zer? Bota oso galderia, ez dakit. Berbenir, pentsauta dako inbertsinotxon bat beste, baina, bueno, ikusiko. Hoi momentuz disfrutaikera eta kantu berrixakin. Eta ospatzera, ez da? Oin ospatu lehenengo. Hori da. Malko, zuekin, aurtengo irabazleak, maketa lehiaketakeu, irabazleak. Aizue, besterik ez, epaimaiari eskerrik asko Josune, Lorea, Julen, lan zaiazan, eta erabaki hartu duzue, mila esker. Eskerrik asko, jende askori esango du, irrati bitartez entzuten ari zareten guzti hoi, eta gure lantalderi hor txari direla lanean fin denak, streaming bidez ikusten ari zareten hoi ere bai, mila esker jarraitzagatik, sekulako finala izan dugu, eta sekulako talentua dugula ikusi dugu baita, beraz hori zoragarria da guretzat. Besterik gabe, zuei ere eskerrik asko, dendena eman duzuelako, pogo da guzti, zorionak zuei ere, eskerrik asko. Eta datorren urtean itzuliko gara, seguru hau tradizio bilakatu da, 34. itzuliko gara, beraz mila esker danoi. Eskerrik asko. Agur!